herritarren 70%ak euskaraz ulertzen dula. Erabilera datuak beste batzuk dira, hori 15% dabil, baxua, baina ezagutza, azken finean gure erabideak konsumitzeko ulertzea nahikoa denez, gure publikoaren 70%ak edo kalean dagoenaren 70%ak ulertzen du. Datu horiek dute alde bat negatiboa baitzen ditekena dela euskararen funtzionalki jartzizkegune muga horiek ez, 15%ko erabilera horrek adierazten duena, baina besteak 132.000 pertsona nolabait bilebizkoa zaten datu dago bai, baina nik uste positiboki ebaluatu zakegula badagoela Donostiak multza handi bat interesa eta beharra somatuzkero eduki horietara jo dezakena, beraz hizkuntzarena izan daiteke muga bat kasu batzuetan eta agian gaztelerazko edabide bat zuten muga bat eduki dezakegula, baina aukera zabalik ere badugu. Orduan arreta gehiago bat duguna da, 130.000 pertsona horien interesak eta beharra nola piztu. Hori zituzkero euskaraz da muga izango ez. Pixkat sare sozialen bitartez eta horrela lortu dugu jende askorengana iristea ez. Baina, alde horretatik oso ondo, jende oso informatuta dago, hitz existitzen da, berri asko sortzen ditugu, baina, klaro, gu komunikabide bezala, finantzazioari begira, ari dago interneten momentu honetan, guri dago ginez mintzat, ez digu ituririk ekartzen ez, orduan hor dago pixkat ere txaponaren bestaldera ez, komunikatiboki oso ondo, baina bestaldetikan perak ematen digu gaur egun ez, dirua ez proiektorekin aurrera jarraitzeko ez. Egian bertan oso gaizken zuten zen, hori izan kuriosoena, Uriako repetizora ginean hauzotak ezin zuten arrapatik. Eta internetekin zuzeneko emisioa mutatu genuen, streaming bidezkoa, eta esan dugu gaur egun mundu mailan interneterako sarbideoa daukan edo zein etxek entzun dezakela jaku. Entzuten duela, ez uste baina entzun dezakela. Eta ez hori bakarrik, baita diegotzen ditugu irratsaio guztien grabaketak, orduan ez zertan zuzenen entzun nahi dezun irratsaioa, grabaketak hor daude eta nahi dezun momentuan, edo aldezun momentuan entzun ditzakezu. Eta nik uste hor baino baritu dugula entzule kopurua igo dela, edo bentsat feedback bat lehen ez duena sortu dela zenbait entzulerekin, eta hori esan duguna ez da, adibidez gaur arratsaldean 6etan nire irratsaioa dago. Nireko adileak ezin du entzun lanean dela. Baina gero hor dauzka, interneten lehen irratsaioak eta entzun ditzake ez, ez dituzten entzuten, baina ala maite ditut. Baina hori, nire dizikuntza, eta aukera oso handia, baita saretzeko ere, baita entzulen aldetik feedback hori jasotzeko, idazten diguzte, gaitan dituzte, FM bidez ezin dugun hartu zenbat entzule dauzkagun zuzenean streaming bidez, bai, horrek ere morala igotzen. Publiko horretarako aplikazio, debaldeko aplikazioak ere atera genuen, eta nik uste horrek erraztu duelaren jantzako zure gainean eramatea, ez albidetu duela guretzako izan interneten erabilera bombazo bat jarraitzen dugu FM bidezko emisioarekin, ze gulertzek jatia hori gabe, baina gaur egun nahi goztiu gaude asko zentzule eta ez jarraitzaile gehiago dauzkagola internet bidezkoak FM bidezkoak baina. Guretzako interneteko irikitun aro berri hau edo funtsezkoa da, zelan gu zueri bortara mugatzen dugu gure proiektua. Baldintza berri horiek gabez, zinateke sortuko edo sortzea planteatuko ere guki guardatzen gainean dakagu abiatuta gure asmoa, eta bada webgune baten eraikuntza, sare soziale bidezko lanketa eta bideo gintzari. Ematen dugu ere garrantzia bezala, bideo sorkuntzari eta bideo edapenari. Hiru zutoinoi dira gure abiapuntua eta garatu nahi ditugun eremuak. Hiru horiek internet bidezko tresna, baliabideak eta eremuak dira. Orduan zentruetan erabateko atea izan da interneteko albau. Eta gehituko niok ere antolaketa ereduari begira ere modu berriak ere errazten dituela. Gu landu nahi dugu filosofia da sare moduko antolaketa bat, eta gure aspirazioa izango litzateke jende askok lan txikiak eginez horrela antolatutako edabide bat eratzea, edo jende asko lan txikiak eginez gauza handiak egiten amaitzea edo ez. Eta tira hori ere, gaur egungo baliabide teknologiko berriek hori abidetzen dute ez. Galderari dagokionean ez zerbait egiterik legokeen, eta alde batetikan udalak
da bezala, erreztasunak eman behar ditu. Erreztasunak eman behar ditu, ze edozer gauzetarako baimenak eskatzen dituzunean, beti da burokrazia, papeleo bat, trabak eta bar, ez? Edozer gauza antolatu nahi dezula zu, kasuan hori kontzertuak edo noizen antolatzen ditugula, erreztasunak eman ditzala, edo piztu batek baimenak eskatzen ditula, ez dakit nola joteko kamerekin grabatzea, erraztu dezala lana, eta beste alde batetik bai sustatu dezala. Dazko komunikabide oso interesgarri eta potenteak euskera hutsean, Donostian, ez dela hori, eta ez da erreixo euskera eta hor gaude. Orduan nik udalari bai eskatuko nioke sustatzeko beraiekin publikoetan, egon dadila sartu eta klas hitza hor, edo zer dakit egin Donostibuseko autobusetan, teateako jarra ezatela, edo Donostibuseko pantailatxoetan pizturen bideoak sarra ezela, eta ikus dadila ez, komunikabide horiek hor daudela, Donostiarrek egiten ditugula, Donostiarri zuzenduta daudela, eta euskera hutsean dirala. Eta kolako komunikabide gutxi daude, eta nik uste dut baina potentzial oso handi badiala hori. Alde horretatik hori, erraztasunak eman, gauzak egiteko, eta beste alde batetik bultzatu gure lana hor gaudela erakutsi, eta gure ekoizpen hori ezagutzen eman. Aldaketa historiko bat eman dela eta ematen ari da. Informazioa sortu, garraiatu, kontsumitzeko ohituretan, moduetan, ezko krisia egiten da, gehiago da, eta nolaitu hori egonen informazioaren monopolio bat erortzen ari da, eta diario askoren denberan ikuste horrenak bide bat badela. Hori, krisi bat eredu zahar bat ikuste erortzen ari dira, eredu berriak eraikitzen ari dira, eta osartu gulintzateke esatera, horrein bat dagoela, eredu berri horietan posizionatzeko lehia bat. Eta nire ditzen zeiana da, xumeak garenak, herritarrak garenak eta posizio behan gaudela eredu berri hauetan, orain artean imperatu duen ereduan baino. Eta hori uste badela sekulako aukera, nire ditzen zait, eredu berriak horizontalagoak eta eskuragarriagoak direla xumeontzako. Egia lehen imprenta oso gutxien esku zegoen eta gain esageratzen abian, baina guzti hori imprenta txiki bat etxean eta ez da, aldagai berri horrek uste arte berria zabaltzen duela. Dena den, ezin gara ilusoak izan ere eta konjuntura berriak ere baliabide gehiago dituenak eta indar gehiago duenak posizio beak irabazteko baldintza hobeak ditu. Noski webgunean ere bai, diario askok aukera hobeak ditu hitzak baino webgune potente bat edukitzeko. Aldagai importantea jarraitzen du izaten, ahalmen ekonomiko eta indar hori, baina uste bat dola beste aldagai batzuk eta aldagai berri horiek ondo kudeatzen jakiteak ere posizionamendu berriak sortu ditzakela. Eta gehiago esakideak sortu ditzakela esatera, baina uste gertukotasuna lantzea eta parte hartzea, jendearen parte hartzeari ateak zabaltzea itzaitekela posizionamendu nobetzeko aldagaitako bat. Nahi bat ez interesgarri zait ikustea ez direla ito bereko ez da soporte bereko medioak ez. Daukagu hitza bat, ala prentsa idatzia, bai internet bidez izan edo bai soporte fisikoak izan, daukagu piztu bat bideo gintzat da bilena, eta daukagu kantakon bat, musika eta audio garatzen dituna. Horren bat abestean baliabideak aprobetxatzeko nik uste oso berriz daukagula. Bakoitza dauka jakintza oso handi bat berean, badago jendea kriston bideoak grabatzen eta editatzen dakiena pizton, badago oso ondo idazten duen jendea eta bakotasunak jarraipen handia egiten duen aritzan, eta badago musika eta soinuari buruz asko dakien jendeak kantakunen. Orduan nik uste hor bat abestean beharrak oso erresurritu ditzakegula, soilik bat egin da, bideo bat gara dugu ez dakit zertako, piztuko makina batzu dira. Zerbait audio bat gara dugu edo musika egiten gara dugu ez dakit zer, edo mesedez kubritu gure ez dakit zer ekimen, edo erraixeta egin gara ikusten lio berri oso handietan sartu gara, bakoitzak egiten duena egin da, elkar laguntzeko aukera oso handia dago egiten zit. Zuzenean ikustea jendea ez duela beste gaitasuna duena, joan esan dugu 122.000 pertsona baitugula Donostin gaitasunari erabatera edo bestera bat dutena, beraz, zen ikuste ere jendeak ere edukia bilatzerako ez duela horren beste hizkuntzaren araberako autua egiten. Hizkuntza gaitasuna duenak bere interesan arabera egiten du autua, bilatuko du bideo polit bat, azken orduko albiste bat, edo artikulu interesgarri bat. Eta ingelesez balin badaki, ingelesez topatuko du, eta irakurriko du guztu asko, ez duela jendeak baztertzen hizkuntzaren arabera. Guk bai egin dugu agian ez, egiten dugu indarra euskeraz izan dadin, baina kontsumitzaileak edo ez duela autori horrela egiten. Lau egun ez egiten da, eta da,
eta da nolabaiteko balkotasuna lantzen duen irratsaioa elkarrizketak egiten ditu, albisteak ematen ditu eta albistegiaren tartea hitza irakurtzea da. Hitza jasotzen dugu jakunen, hartu eta hitza irakurtzen da eta berriako zenbait albiste. Gure albistegia hitza. Adibidez, pizturiekin gero barroko egon zenean edo aurreko gunean handerrek idatzi zidan esan genula aukera beraik egiten zuten guztia baliatzeko. Hori, beraien izenean, noski, baina, bueno, ustute hori onkagola. Eta alderantziz, berak izango du. Gehiago egin dezakegula, eta gero bideotan baitza promozionatzea pixka zaila geratzen zaigu, ikusta Twitterretan gehiago dela edukiak bertxiotzen eta horrela, eta gero esango dut ere guztioretan egiten dugu Infozazpin kolaborazioa, batzuan hitza promozionatzen dugu, zer guk ere egiten dugun asteko laburpena ere izaten da hitzaren informazioa oinarrituta era bat, eta tarteka jakinek egiten dizugu laburpizia pixka bat.